Merkatariek orain ere izango dute zer esan. Zertaz ari zara, Koldo? Dendei ezarriko zaien ordutegi berria ari da. Bai, ez dira dena konforme izango. Batzuek, asteko egun guztiak irekitzearen aldekoak dira. Eta beste batzuek berriz, asteko egunak eta larun bat goiza bakarrik ireki nahi dute. Eta zer dio egunkariak? Entzun, egunkarian agertzen den gisa berean irakurriko dut. Titular honek badu eta bere gerundioa, regulando. Hau dio titularrak. El alcalde ha dictado un decreto regulando el horario de los comercios. Alkate trebea benetan, ordutegia arautzen ari zen bitartean edo aldi berean, dekretu bat ematen ari zen. Gaiztoa zara gero, Susana. Nola egingo ditu aldi berean ordutegi arautu eta dekretua eman? Dekretua ematerako ordutegiak arautu egon behar du. Bromak aparte, era horretako esaldiak ez ditugu aditzari zeta atzizkia erantziz itzuli behar. Hobe da erlatibozko edo helburuzko esaldien bidez egitea. Helburuzkoak dekretua zertarako den erantzuteko erabiliko ditugu. Eta erlatibozkoak, dekretuak zer egiten duen erantzuteko. Hori bai, alkateak dekretua eman du para regular denden ordutegia. Hau da, denden ordutegia arautzeko. Edo alkateak dekretua que regula denden ordutegia eman du. Hau da, denden ordutegia arautzen duena. Banenguen bani.